Arratsalde on. Bueno, gai ordena hor deku, 14 puntu, 13 die kontu emotie. Da hortik aparte, erreguek eta galderak eta mozio bat. Hori mozioa gaur atzo edo gaur sartu naben, hori mozioa. Nagusiena. Bueno, ba, hasiera emango tzagu. Lehenengo puntua, 2018ko azaroaren 29an izandako batzarrari dagokion akta onartzea. Inork ez baduko ezer esateko, onartutzat emoten da. Aho batez. Bueno, gero bigarrenetik hamalaugarrenera dana dire kontu emotekoak. Bueno, hor dauze, uste dut zazpi direla, kulturetxekoak. Gero beste sei dauz. Ba, bueno, ba, Irungarienekin egingo berba. Iñigo egingo du horre zazpirek, eh? Eta gero Iñaki egingo du beste hiru, Ogasuneko arduradunak. Iñigo, hain zer. Bai, barkatu. Hirugarrena, udalaren aurrekontuko 13 2018 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea merkataritza saileko partiden egokitzapenak, hauxe esan baino, merkataritza sailen, dakizuen moduen, hori 2018 zen, Gernika merkataritza bultzatzeko bideo bat grabe zan, eta bideo hori, urriak 26tik dau emoten, turismo bulegoko, kristalean, harako bai, inbertsio bat egin behar zan telebista bat erosteko, 1350 euroko inbertsio bat, 49 pulgako telebista bat erosteko, eta bideo hori orduan daukogu, erreproduzioten bertan. Osea, hori baino zan. 1350 euroko diru mugimendu bat. Laugarren, puntue, udalaren aurrekontuko 14 2018 kreditu aldaketa espedientearen berri ematie, jaietako diru laguntzetatik ekintzetara kreditu transferentzia. Kasu honetan, 30.750,40 euro mugidu dire, diru laguntza partidatik ekintza lagun, la, partida. Hori urtero itzen dan mugimendu bat da, eta bere helburu da, azkenien, ekintza, diru laguntza bitartez, eitzen ez diren ekintzak, faktura bitartez ordaintzen dira, eta azkenien, aurrekontue, betetzi, ezta? Hurrengue, kulturretxekoa die, hurrenguek, zazpigarrena kasu honetan, kulturretxeko aurrekontuko 05 20zortzi kreditu aldaketa espedienteen berri ematea, kulturretxeko kanpoko kontratazioetako partidatik, liburutegiko liburuen erosketako partidatara transferentzia. Aurrekontu egin genduenien, otsaile sasoien, 2018ko otsaile sasoien, partida bat eduki genuen liburutegiko liburu erosketarako, eta bai gez, abendu bueltan dakizun moduen, Durangoko azoka dala eta, ikusi zen, liburu batzuk ahalik eta arina erosti komenigarri zela, eta 1.000 euroko diru mugimendu bat, liburu horiek liburutegi zen ahalik eta bizkorren egoteko, urtarrilera itxaron barik, ezta? Eta 1.000 euroko mugimendu hori baino esan nahi, komentu duten, euskal kulturako azken liburu horiek erosi ahal izateko. Zortzigarren puntuek, kulturetxeko aurrekontuko 06/20zortzi kreditu aldaketie, espediente berri ematie, partiden arteko egokitzapenak, egiteko kreditu transferentzia. Hauxe be kulturetxien da, eta oin, eta azaroko osoko bilkuran aipatu zan moduen hemen, Justo Jon Argintzonak eman galderie, liburutegi zen ampliazio edo ampliazio bat, praktikan liburutegi zen ampliazio bat egin de, izen dala, gazte informazio bulegue, kota zerotik, edo kaleko kotatik egotetik, mobidu zan goiko solairure, gaur egun, kulturetxe moduen ezagutzen dugun, eraikin barrure. Hori itzakoan, espazio bat irabazi zan, 36, 40 bat metro karratu, eta 40 metro karratu horretan, mahai eta aulki gehiago jarri doguz, eta horrek mahai eta aulkizek erosteko, 6.929 euro partida, lehen aipatu duten partidatik, liburutegiko partidara mugitu ziren, eta horrek mahai eta aulkizek erosteko, mugimendu hori egin du. Hamargarrena, kulturetxeko aurrekontuko 08/2018 kreditu aldaketi espedientearen berri emate kulturetxeko eraikineko inbertsioen partida gehitzeko kreditu gehigarria. 2016ko bukaeran erosi genuen piano bat, eta nahiko erosketa baldintza onetan ganera izen zan, 3 urteetan ordaintzeko gatu ginen, 2016, 2017 da, 2018 zen, ez barkatu, 2017 zen erosi genuen pianoa, eta ordaintzeko asmoa zen 2017, 2018 eta 2019 zen. Baina ikusitxe, aurten aurrekontu nahiko ondo, bukatu dugule, eta ikusitxe, ja gendule, 2019 itxaron barik, iazko abenduen mugimendu hau einez, pianoaren azken ordainketa izan, baitxe kulturetzien, bizitza oso luzi ez deken proiektuaren portatil berri bat erosi zan, Elai Alaia, aretoan jarriko dan beste proiektore bat, eta gero kulturetzien, erakusketatan ja arazoak eduki guz azkenen urtietan, barillak edo danalakoek, eta emoten da gauzen merke dela, 1000 eurotik gorako gauze die, erakusketetan, kuadroak eta jartzeakoan eta bestelako artelanak, barilla horrek, 2000 piku eurokoak aurten erosi dugu. Guztire, 12.542 euro. Eta hamaikagarren puntue, barkatu, hamargarren puntue, honi bat falta jat, kulturetxeko aurrekontuko 08/2018 kreditu aldaketi espedientearen berri ematea. Kulturetxe eraikineko inbertsioen partida gehitzeko kreditu gehigarria. Zein dugu, kulturetxeko erremanentetik hartu da 18.050 euro hartu dire, kulturetxeko berogailue, berri bat jartzeko. Azkenengo urtietan ikusi dugu berogailu horren errendimentu berantza joan dala, mantenimentu kopurue igo izan, eta justo aurreikusitze azaro sasoien makine barriz erostie, justo azkenengo momentuen, makine erosianien, ikusi dugu, gainera beste aberi potolo bat eduki dugu, eta suertiegaz, justo azkenengo aberi eduki da bien, egun bitara makine barriz eduki dugu. Eta hamaikagarrena, kulturetxeko aurrekontuko 09/2018 kreditu aldaketa espedientearen berri ematea. Langileria gastuei aurre egiteko emandako aportazio osagarritik gaikuntza. Hau zer da, aurrekontu exekututakoan aurten, ikusia, lehenengo kapitulan, apurtxu bet, diru gehiago behar zela, eta hirurogeita bost bat mila euro bueltan, eta ekarpen hori, igo da, udalan partetik. Ze gaitxi ze edo lehen gunien, kulturetxeko batzordean aipatu gendun, eta ikusten dugunea da, azkenin, azken urtien eta musika eskolan eta saiatu gara zaintzak eta harik, jarraien eitxe, kasu askotan, egun bat bi besta paseu, zaintza egitxeakoan. Urte nahiko eskasa edukigu langileen, gaixotasunen partetik, edukiguz momentuen nun, lanpostu berezi baten bi hiru langiletatik bi hiru bajan eduki guz eta arrasaketa joan gara. Gero aurten kasu berri moduen, uda sasoien letra etxea martxan jarri genuen da, hor be langile, azkenin soldatak eta izo zien, eta liburutegi zen kasuen be, ordezkaketak eta baitxe azterketa garaiko, errefortzu izan omekatan, horrek eta gero, soldatak igoerak eta horrek ez, horregatik uste, suposatzen dut izango dela, ekarpen hori gehiago, osea, kontu itxeakoan, ezin, ez dekot ezer gehiago esan nahi baduzue, esan behar. Bueno, pues el punto 12 es la modificación de crédito en el presupuesto del Patronato de Deportes. Se trata de transferir crédito de unas partidas con más crédito del necesario a otras con consignación insuficiente. De las partidas de reparación, mantenimiento y conservación de Jai Alai, Reparación, Mantenimiento y Conservación de Santanape y Suministro de Productos Químicos de Santanape, se transfieren 24.000 euros a las siguientes partidas: Reparación, Mantenimiento, Conservación de Maloste y Jarduera Kirol Patronatua, diru laguntzetarako transferentziak, bestelako gastuak y reparación, mantenimiento y conservación de Maloste. El punto 13 trata de la modificación de crédito en el presupuesto del CIP. Se previó que la nueva adjudicación de la Aterpeche acabara antes y, por lo tanto, en el presupuesto se previó una cantidad menor a la necesaria, 5.445 euros. Para cubrir ese desfase se transfiere del remanente de tesorería a la partida de otros trabajos exteriores esa cantidad de 5.445 euros. Y el punto 14 hace referencia al crédito. Para financiar tres muy importantes proyectos para Guernica, que son la reforma del Pasealeku, la pasarela peatonal desde Correos hasta Astra sobre la vía del tren y la remodelación de la Plaza del Mercado, además de contar con importantes subvenciones por parte de Diputación, el Gobierno Vasco y ETS, hemos decidido concertar una operación de crédito que ya la contemplamos en el presupuesto del 2018, y se trata de un préstamo por importe de 1.200.000 euros con las siguientes características. Un plazo de 30 años, amortización constante, vencimientos trimestrales, carencia de un año, 0% de penalización por amortización anticipada y al tipo de interés del Euribor más 1,08%. Bueno, da gero beste kontu emotie beste hirurek, bigarrena, bosgarrena eta seigarrena. Hor bigarrena da, hemen azaroan egin genuen berba be bai, semaforona eta Beko Ibarrako azera. Lehenengo fasie. Bueno, el punto 2, que ya hablamos en el pleno del mes de noviembre, era la colocación de semáforos. Destinamos 45.000 euros. Bueno, como conocéis, los semáforos tenemos uno para la entrada al instituto, el Paseo de los Tilos. Ahora se colocó en noviembre delante de San Fidel y uno un poquito más aquí, al lado de la calle Urquieta, ahí donde está, un poco más aquí, Jaialai, donde está el Batzoki, el segundo. Luego, en San Bartolomé, en Rentería, pues para dar seguridad a todo el mundo, pero fundamentalmente pues a esos niños que van, niños y niñas que van a la escuela. Y también en Fray Martín de Murúa, para lo mismo, para los que van a la escuela de Allende. Nos quedan pendientes los de la calle de San Juan, el cruce de San Juan con Don Tello. Y luego, ahí hay otra partida en la misma, que es la acera de Beco Ibarra. Bueno, mañana se inaugura el Elkartegi de Guernica. Mañana vendrá el diputado general, el diputado de Promoción Económica, pues a poner en marcha el Elkartegi. Esa parte queda urbanizada a un lado y la parte de Astra, esa urbanizamos el ayuntamiento. Ya hicimos el bordillo para poder asfaltar y habíamos puesto esta cantidad de dinero, los 23.000 euros, para hacer la acera en esa longitud de 81 metros aproximadamente. Y la idea es continuar, no con este dinero, habrá que poner más dinero, continuar hasta superar Talleres de Guernica. Estamos mirando un convenio con Talleres de Guernica para retranquear ese muro que obstaculiza y está peligroso en ese vial de Beco Ibarra. Ya hemos estado viendo, ya hemos estado hablando, ya están los planos hechos y nos falta solamente firmar el convenio. Pero aparte de eso, hay un refugio similar al de Astra, que a mí el presidente del consejo de, o el propietario, no, uno de los propietarios, De Talleres me dijo que, bueno, él consideraba que eso era patrimonio del pueblo y que no tenía ningún problema en que se mantuviera y también poder abrir, y si podemos el mes de abril, pues será el mes de abril, si no, pues un poco más tarde, ¿eh? Entonces esta acera, la idea de este equipo de gobierno es que la acera continúe en aproximadamente 156 metros de longitud, ¿no?, donde superaríamos Talleres de Guernica, retranqueando ese muro y haciendo esa acera de 2 metros de anchura y que tuviéramos acceso al refugio antiaéreo que estuvo ahí pues hace casi 82 años. Bueno, luego, en el 5, ahí hay 17 partidas, si veis, voy a enumerar algunas. Una es una aportación a la Mancomunidad de Servicios Sociales, 113.525,97 euros, esa es una modificación que se hizo. Bueno, como sabéis, en el año 2018, la aportación del Ayuntamiento a la Mancomunidad de Servicios Sociales, porque bueno, ahí está la presidenta y la vicepresidenta de esa mancomunidad, pues bueno, ha habido que incrementar, aumentar, y la aportación que ha hecho el Ayuntamiento, con algún retrasillo pendiente que había por ahí, es de 828.465,83 euros. Y entonces esa modificación de crédito de 113.525,77, pues esa era para llegar hasta los 828.000 y pico, ¿eh? Pero esa aportación a la mancomunidad. Luego a euskera, 16.000 euros. A personal, 155.000. Después de la valoración de puesto de trabajo, pues ha habido unos incrementos. A la Casa de Cultura, 65.000 para lo mismo, ¿no? Vestuario de la Policía Municipal, el vehículo de la Policía Municipal, una aportación a la mancomunidad de servicios sociales, no, a la mancomunidad de Pantuergo de Aguas, de 16.000 y pico. Y bueno, esa es la 5. Y la número 6, que también es muy importante, y de esto ya hará una comisión que tiene prevista el responsable de urbanismo y obras, que es Alberto Azueta, son 13.915 euros. Hicimos una modificación de crédito para encargarle a LKS un proyecto de urbanización y bueno, y todo eso ligado con URA, pues para el tema de inundabilidad, ¿no? Para mejorar el tema de inundabilidad y simultáneamente el vial perimetral que abarca la parte de, después de Maderas Moreno, Losal, Dalia y todo eso, que eso ya habrá una comisión específica para ello, y nosotros lo que hicimos es, en vez de perder tiempo, encargar a LKS que elabore el proyecto para que se vaya haciendo lo antes posible. Bueno, ba, hori da dana. Hoi mozioa egingo dugu, ezta? Bai. Mozioa eztabaidatu eta bozkatu ahal izateko, badakizue, bozketa egin behar dela urgentziaz, tratatzeko. Orduen, honen aldekoak? Mozioa da, nagusiak, taldeak aurkeztutako Roberto Martínez Celorrio beren izenean, asunto rescate planes de pensiones y EPSVs. Bueno, yo voy a leer lo que piden, la propuesta, ¿eh? Tiene 3 puntos. La de nada. 1. Negociar una nueva legislación sustitutiva de la actual, que proteja verdaderamente los intereses de los ahorradores en activo para su jubilación. Y modifique el rescate de estos sistemas de ahorro. Bigarren puntue, cambiar para las jubiladas y jubilados actuales el tratamiento fiscal de forma que se traten como ahorros que son o no como rendimientos de trabajo. Que son y no como rendimientos de trabajo. Y tres, en el supuesto de que no se aprobara, pues que solicitan atentamente que nos explique, que les expliquemos los motivos por los cuales no se ha tenido en cuenta la petición de ellos, mientras tenemos que ver otros productos como la SICAV, que pagan solamente el 2%. Porque él habla de, claro, en ese rescate, o sea, el 40% pues no tiene que pagar ningún impuesto, pero el 60% sí, hace una introducción. Bueno, pues lo que piden son esos tres puntos. Bueno, hau, ez da atzo ala gaur ailegetan, eh? Ba, uste dut, ba, hau udaletxe guztietara bialdute egongo dala, eh? Ba, bueno, ni pentso ba, gehiago etxeren barik, ba, jake gaur hemen gauzet, ba, gaur ekarri, eh? Bueno, inork ez badeko ezer esateko, ba, bozketa handiko da. Mozio honen aldekoak. Aho batez onartu da. Eskaerak eta galderak. Bueno, da apur bat, gai ordenan inguruen eta, ba, bueno, balizoan jartzi edo, gure eskaerari erantzun eta berri emotekoak diren kontuen inguruen barri emotie herri eta batez be, bueno, eskertzie kontu hartzaileri, ba, mailegu edan moduko, gai garrantzitsu bat, azkenien ez zala legez edo berez, derrigortasunik ez dala egon pleno honetara ekarteko, baina bai uste dugula, ba, holako ekintza garrantzitsuek, ba, bai berri emon behar diela, milioi bat eurori buruz gabiz horretan. Eta, ba, bueno, horraz lotute erregu bat, dekretu gehiago, ba, ekartie. Osea, hau ez da berriz eskatu izan dugu azkenengo osoko bilkuratan, eta dekretuek, ba, berez be bai kontu emon behar die, eta bai eskatzen dugu, ba, garrantzitsuek diren, bueno, berez dana, baina, bueno, batez be garrantzitsuek diren dekretuek, ba, herri emoti, osoko bilkuran. Bueno, arratsalde on nik, galdera batzuk daukat, ez? Ta lehenengoa, OTA edo TAOren, ez dakit desoreka, zorra edo zelan deitu, ia berririk badagoen, eta non gauzen jakin gero neuke. Bueno, ba, bakarrik dakizuen moduen, onda zer bat, informe bat egin dozue, auditori bet, pase jatzue, da momentuz besterik ez daukagu, horraino heldu gara bakarrik, eh? Barriri dagoenien, ba, egongo da, baina momentuz hori, pase jatzuena. Bueno, pasa baino eskatu egin duguna. Ze berez, hemen geratu ginen txosten hori, prest egongo zanien batzorde bat, deituko zala eta hor, aurkeztuko zala. Eta ez da hola izen. Baina zuk esan duzu auditorio bat dala, ez da auditoria bat. Nik hemen dekot, idazkaritzan jaso dugun txostena, eta hemen ipintzen dauk es un informe especial de verificación de resultado de explotación, eta lehenengo orrian esaten dau, dado que este trabajo por su condición no tiene la naturaleza de auditoría de cuentas, pues no es una auditoría de cuentas, eta horregatik ez dau esaten Zer dauen ondo eta zer dauen txarto. Bakarrik kontu batzuk atera dabez, eta kontu horren arabera, pues, ba, bueno, konklusio batzutara heldu dira. Nik leidu dut, ez dakit zuek leidu duzuen, edo zuk Iñaki edo Jose Mari edo Maria edo leidu duzuen, eta gure dutena jakinda hametik aurrera ze plan dauen. Bueno, bai, izan da kontuek, guk eskatu enpresari, da nik uste dut hori kontena bela hemen, ez da azaroan izen bazan, ala urrizen, eh? Guk esan gendun, udaletxerako lan egiten duen enpresa batek guk ezer galtzerik ez du nahi. Da, honek ez. Eurek eskatzen duen diruet, ba, zan, una pérdida teórica, esaten guen. Da gu esan zegoen, no, nosotros lo que queremos, no queremos que perdáis absolutamente nada, queremos que nos digáis cuáles son las pérdidas reales. Bueno, en vista de que no presentaban las pérdidas reales, aquí hubo una auditoría, el auditor nos dijo que hay que hacerle una auditoría de sus cuentas para encontrar las pérdidas reales. Entonces se les dijo y se les transmitió que el auditor nos había dicho, el auditor del gobierno nos había dicho que nos tienen que pasar las pérdidas reales. Bueno, pues en ese momento pasaron una cifra que conté aquí muy inferior a la que estaban barajando. Y dijeron que sus pérdidas reales, tendría que mirar al detalle, no, con céntimos, 470.000 euros. Bueno, pero a nosotros no nos valía lo que nos decían, eso había que justificar de alguna manera. Entonces había que poner un árbitro que justificara eso. Y el árbitro fue Zubizarreta Asociados, ¿no? Los economistas y abogados, y fueron y les transmitimos a la empresa que Zubizarreta Asociados se iba a presentar en su empresa a ver qué problema tenían para que les pasaran los datos. Bueno, pues Zubizarreta Asociados ha hecho un trabajo que es el que tenéis vosotros, bueno, tenéis una copia, como la tengo yo, y si veis lo que dice que es que no eran 470.000, sino que eran 295.204,77. Bueno, estamos pendientes a ver qué dice la empresa, pues porque nosotros a la empresa le hemos remitido también, lógicamente, y a ver qué alegaciones o qué es lo que hace a eso. Que nosotros no hemos hecho la auditoría, que sí es una auditoría al final, aunque se le llame de otra manera, ¿eh? Porque al final te cuantifica y te dice los números son estos, ¿eh? Y estamos pendientes de eso, y esperemos que nos den el sí, el no, las alegaciones lo antes posible, porque queremos resolver el tema, llevamos tiempo, porque yo os conté la vez anterior que les habíamos pedido las pérdidas reales, llevábamos 2 años, más de 2 años y medio en su momento, estará por ahí grabado, y no había respuesta de ellos. Entonces, ahora estamos en esta situación, que es la que os ha dicho Iñaki, ¿eh? Y en cuanto haya cualquier cosa, pues tendréis igual que nosotros el conocimiento de lo que hay, ¿eh? Si no se llama auditoría es porque no es una auditoría. Yo entiendo que esto es la versión del ayuntamiento. No, no, no. Esto no es versión del ayuntamiento. Zubizarreta ha hecho un trabajo que el ayuntamiento no le ha aportado ningún documento. Los documentos le ha aportado la empresa. Bueno, pero una auditoría la hace un organismo independiente y un informe lo hace una empresa que ha pagado el ayuntamiento para que le haga. Yo no digo que sea imparcial. Yo digo que esto es lo que el ayuntamiento le dice a Gertec que le debe. Y ahora estáis esperando si Gertec acepta o no acepta. No, no, el ayuntamiento no. Vamos a ver. Vamos a poner las cosas en su justo término. Vienen los auditores del gobierno vasco, del Tribunal Vasco de Cuentas, mejor dicho, a auditar. Y dicen, no paguéis absolutamente nada, nada, sin que haya una auditoría de sus cuentas. Y eso es lo que se hace y se transmite a la empresa. Llevamos más de 2 años y medio esperando de que nos deis los datos reales, no nos habéis traído, ¿eh? Y entonces nos ha dicho el Tribunal de Cuentas esto. Y entonces se dice, os vamos a contratar una empresa, la que digáis vosotros, la que queráis. Se les dice así. Hay esta, esta y esta. Ah, con algunos ya hemos trabajado. Van, vosotros le dais la documentación para que hagan el trabajo. Ellos previamente nos dicen que ya no era lo que reclamaban antes, sino sus pérdidas reales eran en torno a los 470.000 euros, no me acuerdo la cifra exacta, ¿eh? Y a esta situación hemos llegado, pero no hemos hecho nosotros, ¿eh? Vale, entonces, eso es 463.628,96 euros. Es que yo me he leído el informe. Ya, yo también. Notas. 473.000 euro, seiehun da pico, vale? 473.000 euro. Eta txostena egiten dauen enpresak dino, hau ez da auditoria bat, hau txosten bat da. Horregaitik hemen ez do sartzen enpresak erreklamatzen dauen 4%ko etekin industriala, 63.000, 64.000 euros, ez do sartzen porque no me corresponde analizarlo, no porque no se deba, sino porque no me corresponde analizarlo. Eta esaten dugu, eta ez do sartzen intereses de demora, berandutza interesak, 93.000 euro, porque no me corresponde analizar. No porque no se tengan que pagar, sino que esto, como no es una auditoría, no me corresponde analizar. Eta orduen, eurek esaten dabe, enpresak, 305.000 euro galera, gehi 84.000 euro intereses de demora, gehi 74.000 euro, pérdida de beneficio industrial, total, 473. 305 de pérdida. Txostenak esaten dauena, pérdida bakarrik 295. Osea, que 10.000 euroko diferentzia dago. Orduan, enpresak esaten deu, enpresa, txostenak esaten deu, enpresa honek 300.000 euro galdu deuz urte honetan, eta berandutze interesak eta etekin industrialaren galera ez du kontutan hartzen. Ez du kontutan hartzen, ez da sartzen, que si el contrato está en vigor, que como no está en vigor, ez da sartzen. Eta orduan esaten dugu, vale. Orduan neure galdera berriro da. Udalak onartzen deu, 300.000 euroko galera horreri aurre egin behar dutzola, eta gero etekin industriala eta berandutze interesa ikusiko dugu, baina ja behingoz onartzen dugu 300.000 euroko galera geuri dagokigule, Gernikeri dagokizola ordaintzie, hori da galdera. Bueno, nik ez dakit zelan argitxu ez da. Informe badala, ez da inoken debela, guk endule, guk ez duen informie, informien dugu enpresa horrek, eta dino. Gertek enpresak, hor dauz dokumentuek, eskatzen goazen, 3 urte gaitxik, 790.000 euro dezimala konte barik, eh? Gero, hori 3 urtekoa. Gero eskatzen goazen, 6 urtekoagaz, 603 gez, pozik dauzela. Tela marinera. Eh? Tenemos 750 paseu, 3 urtekoa. Gero ja, bueno, gerotxo hau, ja pozik, 660 gez, 6 urterako. Da denpori pasetan da, eta eskatzen jak ez da, atzera esangot, baina ez, baten bakarrik esangot. Zuek ze galera eukin duzue? Da dinue 463.000 y pico, que yo he dicho 470, les he beneficiado en números redondos. Y resulta que va una empresa, analiza la documentación y dice, no, no, estos no han tenido esas pérdidas. Estos lo que han tenido es 290 y tantos mil, 95.000 y pico euros de pérdidas. Menos. O sea, empiezan 750 por 3 años. Contentos 603 para 6 años. Bueno, ya no tan contentos cuando dice eso el Tribunal de Cuentas, dice, ah, hemos tenido pérdidas de 470. Y ahora cuando han dado la documentación a Zubizarreta, resulta que los 470 tampoco eran reales, sino 295. ¿En qué situación estamos? En esa. Se les ha enviado y a ver qué dicen. Posiblemente, como ya han reclamado por 3 años 750, luego por 6, fíjate, hasta dónde bajaron, a 603 y contentos. Después a 470. Y ahora les va a 295 y dirán, joder, esto nos está rebajando todo el rato, ¿eh? O sea, eso quiere decir que no ha habido transparencia por parte de ellos en ningún momento. Y nosotros no queríamos que perdieran, porque el ayuntamiento, como he dicho, el tema de la OTA, el ayuntamiento por aparcar no tiene que cobrar. El tema de la OTA es ordenar el tráfico. Y el ayuntamiento de Guernica, conté los números, esos 6 años, ingresó 720 más otros 120, que son 840. Si nosotros tuviéramos, ya veremos a ver qué es lo que hay que pagarles al final, porque claro, si 750, 603, 470 y ahora estamos en 295, ¿no? Pues ingresos 840. Si tuviéramos que pagarles 300, imagínate, así y todo, ganamos 540. Y yo digo, el Ayuntamiento de Guernica por aparcar no tiene que hacer beneficio. Pérdidas ninguna, pero beneficio tampoco, en la medida de lo posible. O sea que en cualquier caso no vamos a perder. Hombre, yo creo que si tienes que pagar 300.000, 300.000 menos que tienes, así de claro. Pero vamos a ver, has contado una historia que no es del todo cierta, porque tú has dicho que reclamaron 754 y luego reclamaron 603. No, reclamaron 754 y este ayuntamiento aceptó una deuda. El 30 de diciembre de 2015, tras informe de la intervención municipal, se acuerda aceptar la solicitud de Gertec en relación al restablecimiento del equilibrio económico en un importe de 603. Esto se aceptó en la Junta de Gobierno. Y en 2017, o sea que no es que hace 5 años, el 31 de mayo de 2017, en el informe de Zubizarreta está, Gertec le pide al ayuntamiento el abono de 603 más, eso es desde 2012 a 2014, más 214.000 por el 2015, más 211.000 por el 2016, que hace un total de 1.029.003 euros. Eso es lo que reclamaban, eso es lo que sacamos nosotros en la documentación que presentamos cuando hablamos de que las cosas iban mal en este ayuntamiento. Yo sigo con la misma pregunta. Entonces, el ayuntamiento acepta que esos 295.000 euros son la pérdida de Gertec y es lo que vamos a abonar, pendiente de que ellos reclamen más por intereses y por la demora y por el beneficio industrial, o esto va a seguir todavía, necesitábamos hacer otro informe, a ver qué... No, o sea, se acepta esto, esto es la posición del ayuntamiento, esto es la postura del ayuntamiento, el ayuntamiento dice, hemos palmado 300.000. No digas palmar y no saques las cosas del tiesto, vamos a ser un poco más serios y rigurosos. Y vuelvo a repetir, la empresa puede decir cualquier cosa. Y la demostración es que ha hecho cualquier cosa. Porque primero, no sé, me voy a repetir demasiado. Primero, 750.000 por 3 años. Hay un gasto teórico que se aprueba, o una pérdida teórica que se aprueba de 603, como dices, pero yo digo que no hay consignación presupuestaria y digo que no vamos a pagar. Y entonces pues la empresa pues se pone alterada y les decimos, lo que habéis perdido, si es que habéis perdido, sí, porque nadie queremos que pierda. Y hemos llegado a esta situación. Y ahora ha habido una empresa de economistas y abogados que ha mirado la documentación y tienes el informe y dice, esto es lo que han perdido, son 295.000. ¿Intereses de qué les íbamos a pagar? ¿De qué? ¿Intereses de qué les íbamos a pagar? Esa es la pregunta. Dices, si no sabemos si les debemos nada, si han tenido pérdidas, ¿eh? No sabemos, porque si hoy te pido 750, mañana te pido 600, y luego me dices al de 3 años que mis pérdidas han sido 470, y es mentira todo el rato, por lo visto. No sé si la palabra es bonita decirlo de mentira, ¿eh? Pues entonces, ¿los intereses de qué íbamos a pagar? ¿De qué? ¿De 1 millón? ¿De cero? ¿De qué? ¿No? Pues veremos, a ver en qué situación está. Y decir lo que he dicho antes, que tú serás partidario que el ayuntamiento haga negocio con la calle y con los aparcamientos. Yo no. Yo al administrado no quiero hacer negocio con aquello estando yo aquí. No. Yo lo que quiero es ordenar el tráfico. Y por eso se hizo. ¿Y por qué se puso la OTA en el año 2001, 6 años de estar yo aquí en esta alcaldía? Casi 6 años. ¿Por qué? Porque todo el centro de este pueblo, a las 7:30 de la mañana, estaba saturado y nadie podía aparcar. Venía la gente al ambulatorio y no se podía. Venía la gente a hacer gestiones a bancos, no podían. Venía la gente de compras y tampoco. ¿Por qué? Porque los pueblos limítrofes, venía la gente, aparcaba el coche, ¿dónde? En el centro, porque está más seguro, y está todo esto ocupado, cogía transporte público, tren o autobús, y se iba, pues, a donde tenía que ir a trabajar. Y entonces se puso la OTA, no para hacer negocios, sino para ordenar el tráfico. Y el ayuntamiento de ahí, no, en la medida de lo posible, no tiene que perder, no tiene que perder, pero tampoco tiene que hacer negocio con eso. Eso es lo que yo pienso. Horretaz ados gauz, eh? Guk pentsatzen dugu ez dela diru egin behar. Bai, ados gauz. Pero no sé yo si consigue ordenar el tráfico el sistema OTA que tenemos, baina hori beste eztabaida bat da, beste leku baten egingo dugu. Ni benetan pozten naz, legegintzaldi osoan zehar ibili naz. Gaur jakin duguna jakiteko, ia, noiz egin zan lehenengo eskarixe, noiz egin zan onarpena, ze izan zan 2015eko eskarixe, ze izan zan 2016koa, eskerrak txosten hau daukagule eta horregatik berba egin ahal izan dugule honen inguruen, eh? Ze bestela txosten hau barik, egongo ginen galdetzen eta galdetzen, gauza bat esango dizut. Hemendik aurrera ia ez dut galdetuko. Ja badakit, neure galdera bakarra da. Eta izango da galdera berdina, hau ordainduko dugu edo beste zeozer egingo dugu. Beste barik. Eta benetan eskertzen da, porque gaur benetan pozik noa etxera, ja ez dut esango ez dakit zer gertatzen den, OTAko dirua. Zoin badakit, eta eskerrik asko. Bueno, ba, ondo, baina, zeu esan zuen moden dana ekize ez da. Esan zune dana ekize ez da. Oin dakizu gaur. Haitxik, zeran ibil zara, ba, nik esan dutun, mairi mai, jairi jai, papeltxu bet horre banantzen, esaten, jo, estos deben 1.200.000 euros y no sé qué. No sabiendo nada hacías eso. Me dejas perplejo. Ahora te explico. Me dejas descolocado, total. No necesito explicación, ya has dicho. No. Si tú es el que ha dicho que hasta hoy no has sabido. Eso es. Pero tú ya has estado publicitando por ahí cosas, entonces, sin saber. Esa es buena. Muy buena. Joder. Mira, yo solo espero que las cosas se solucionen, la empresa pues diga, mira, mis pérdidas son estas y esto es lo que yo he perdido, porque no es bueno que una empresa que trabaje para un ayuntamiento, el de Guernica o cualquier otro, tenga pérdidas, ¿eh? Y pues la ordenación del aparcamiento en Guernica, pues perfecta no es, eso está claro. Y yo creo que en Bilbao tampoco, y harán el esfuerzo por poner lo mejor posible. Nuestra preocupación es la de aquí, ¿eh? Pero se hizo con esa voluntad, y aparte de eso, Guernica, que yo estuve mirando y antes de estar yo en la alcaldía se hicieron aparcamientos, pero estando yo en la alcaldía bastantes, ¿eh? Y os puedo contar, por ejemplo, pues cuántos aparcamientos gratuitos tiene Guernica, aparte de la OTA, ¿eh? Que son, pues, el aparcamiento que está delante de la Artzaña y las dos ampliaciones sucesivas que hemos hecho son más de 600. Lo que hicimos ahí en Agua Corriente, en Zearreta, unos 150. Lo que hicimos en Mestikabaso, 240. En Astra, provisionalmente, 230. En Idiga, otros 40. En Lorateguieta, que anchamos la calle de atrás, más de 40. Y sumas todos y son más de 1.300, ¿eh? Y así todo, pues a veces está complicado. Porque sabemos que ordenar los aparcamientos es complicado, aquí y en todas partes. Intentamos hacer lo mejor que podemos. Bueno, milioi eurokoa zan, eduki gendun informazio bakarra enpresak emondakoa. Hemen galdetu eta galdetu ibili ginen eta gaur arte, zero. Gaur behintzat jakin dugu. Bueno, beste gauza bateaz, noa. Ez baduzu. Bai, jarraituko beste gauza bategaz. Eta, bai, gauza bi dekotez bakarrik, eh? Bat da, ba, orain dela aste bete, ba, pasatu jakuna, lorizaintza pleguek, dizela eta, ba, eduki gendun, bilera bat, guk zalantza batzuk, planteo genduzen, plegu horren, aurrien, eta eduki gendun batzar bat astelehen arratsalde baten, eta jesarri ginen, gure zalantzak, aurkezteko, eta eskertzen da, hori beti eskertzen dugu, baina ni beti esate dut, ni jesartzen banaz non da zergaitik. Ez bada ezebetako ez naiz jesartzen eta ezebetako ez zaituet, jesartzen, behartuko. Eta jesarri ginen hor, arratsaldeko 7etan, eta guk gure zalantza planteatu gendu zen, eta geratu ginen, zalantza horrek zelan baite argituko zirela, eta abar. Eta eguestenien idatzi neutzuen, posta elektroniko bat, esanez harrituten nau, astelehenien egon bagara berbetan honen inguruen, zelan eguesteneko, gobernu batzordien onartzen direz, gure plegu, osea, plegu horrek. Zelan da posible, ba, onino, ez dakit. Bai, aste bete berandua, berdin dozte, baina dinot, guri ez ebe esan barik. Neuri ez dozte ardura, esan gure dut, ez bagauz ados, ba, gure ekarpenak ez diez jasoko, ondo dau, horregatik, baina ni arerio politiko bategaz jesartzen banaz, da, elkartruke bat egoteko. Ba, iruditu eatan, pues, yo que sé, ba, neuretzako denbora galtze bat izan zela zuekaz jesartzia, ez gendun inora joan, eta ganera, ez ebe esan barik, aproba ziren plegu horrek, eta gu entero ginen, ba hori, akta ikusita. Eta erregu izango litzateke, pues, jesartzen bagara, ba, karta danak mahai gainen ipini eta esan, ba, bitu esan gure duzunez, ze beste batzorde batzutan ohitute gauz, guk gauzak esan, eta erantzunik ez dala egongo, edo erantzuna ezetza izango da, baina, bueno, behintzat badakigu. Hori, eta erregu izango litzateke, ba, jarrera apur bet aldatzea. Ez dakit zeo zer esango duzuen, edo ez dantziene, ni jarraituko. Bai, esango dut. A ber, ez da egize, zuek planteatu zenduen hiru, ez, lau eskaera edo lau puntua. Bata izan zan, plataforman igotzie, osea, plataforma, kontratazio plataforman igotzie, kontratazio mailaren deialdizek, onartu zan. Bigarrena izan zan, bueno, zuen, galderia egia zegaitzik, plegu honek eta kontratu honek zegaitik, doala, gobernu batzordera eta ez plenora. Nik esan notzun, legez horregaitzik dala. 4 urteko kontratua badan eta, ehuneko, hamarra, errekurtso ordinarioaren ehuneko hamarra ez bada pasetan, organo, kompetentie dala, gobernu batzordie eta ez plenoa. Eta bakoitzak egin bideuz, osea, organo bakoitzak onartu bideuz bere, asuntoak, bere eskumenak dekon, asuntoak. Beste bi galdera edo asuntoak geratu ziren. Bata izan zan formularena eta bestie, criterios no valorables por formularen, bueno, ba, apur bet, izetie objektiboagoak edo ez. Formulari buruz, hurrengo, ez dakit, hurrengo, ez, martitz, hurrengo egunien edo bai, Iñigok, azaldutzon Iratiri zegaitzik ez dugula hartzen Iratik edo zuek planteatzen duzuen, formulia. Zegaitik mantentzen gendula, geratu, osea, aurkeztu zena plegutan. Bestea ez dalako legezkoa, ze ematen deu puntuak baja, zero baja itzen dabenari, eta horregatik ez dugula onartu. Beraz, bai egon zan azalpen bat Iratiri formulari buruz, bale. Eta nik esan notzon, begiratuko dugu, baina, gure asmoa da ahalik eta arinen onartzie honek pleguak. Eta azkenean ez genduna, eta igual bai, ulertzen dut horretaz igual ez dozuela jaso azalpenik, Zegaitxik ez dugula aldatu hori, criterios no valorables por fórmula, zegaitxik ez dugu sartun objektiboagoak. Eta azalpena erreza da, aurtengo pleguan, bai, 60% da objektiboa. Prezizioa eta gero onurak edo mejorak dinona, esaten danak. Eta arinauko plegutan, 2014ko plegutan, zure menpean egon zanean, bakarrik izan zan 40%. Ja aldatu doguz, zelan ahal dugu aldatu, eta nik esan notxun, bai, ni ados nau honek gauzak ahalik eta, bueno, neurri zen aldatzeko, lan bat eitzie, baina momentu honetan importanteagoa da kontratu hau ataratzie. Eta horregaitik izen da, osea, azalpenak bai emon gendun. Beste asuntoa, deialdiarena onartu zan, eta formularena eske ezinezkoa zan. Eta ez dakit zer, beste batzar bat egingo gendule? Bai, nik ez dut esango Iratik euki ban honek pleguak Gabonetak baino arinau eta auki genduenean lehenengo batzarra berak esan eban, no me había enterau. Claro, horregaitik, pase zan. Azkenean ez da izen, bueno, benetan, eta hori erantzun dutzun, astelehenien, emailez. Hemos valorado que había que sacarlo antes teniendo en cuenta que los criterios no valorables por fórmula por primera vez son el 60% cuando hace 5 años, cuando dependía de ti este contrato, solo era el 40%. Esan duzu euskeraz eta erderaz, kontratu hau, lorezaintza kontratua, ez da egon nere menpe inoiz. El contrato de jardinería no ha estado bajo mi supervisión en la vida, en la vida. Bai, nik espero nabena zan, onartu aurretik, pues, plegu definitiboa jasotzea eta esan, ba, beitu, ez doguz gauzak onartu, honek, pasatuko dira gobernu batzordetik. Ba, dinot, ze ni, joder, jesartzen bazara zeo zer negozietan, pues da zeo zertarako. Eta lotuta dau, hurrengo gai honegaz. Eta galdetu nahi dut, merkatuko proiektuari buruz. Ze, claro, merkatuko proiektuak udaletxe honetan, ba, eduki dau, eztabaida. Askotan esan jaku EH Bilduri ez dala ulertzen zergatik, EH Bildu eta EH Bilduk, gobernatzen dabezan, herrixek zelan dan posible ez apoiatzea, Gernikan egingo dan eta eskualderako izango dan, merkatu baten, konponketa. Eta gu beti egon gara horren alde, merkatu hori konpontzearen alde. Eta ulertzen gendun, ez bazan hori lortzen, ez bazan hori lortzen, izan zela eroan zan, prozedura, beste herrietako alkateak eta informatzeko eta beraien, atxikimendua eskatzeko, ba ez zala egoki izan ipini jakelako, ba inongo esplikaziorik gabe hitzarmen bat, sinatzeko. Eta gu ahaleginetan ibili ginen hori holan, ez izateko. Eta orduan, uda bueltan, gugana etorri ziren, Eusko Alderdi Jeltzaleko, ordezkari batzuk, Urrimendiko presidentea tarteko, geugaz EH Bildu moduan, ba, ia, aldaketa edo jarrera aldaketa bat, EH Bilduren partetik egoteko aukerarik baegoan. Eta onartzen eskuen, Urrimendiko presidenteak eta P N V-ko beste zenbait kide, ba, gauzak ez zirela ondo egin, eta baegoala aukera gauzak ondo egiteko. Eta ondo egin, egitea zan, ba, lortzea, eskualdeko herri guztien eta Gernika Lumoko udalaren eta Urremendiren, begiradapean hitzarmen bat eskualdeko herri danak, batera joateko. Antza denez, momentu horretan, Bizkaiko Foru Aldundiak baldintza moduan ipintzen eban, diru laguntza bat emoteko edo proiektu hori diruz laguntzeko eskualdeko proiektu izan behar zala eta Hurremendi gidatuko ebala Hurremendik, hori lortzeko, prozesu bat. Eta esan duten moduen, Gernika-Lumoko EH Bildu beti egon dalez merkatu horren berritzearen alde, jesarri ginen mahai horretan, eta abuztuaren 8an jesarri ginen mahai baten inguruan, Bego Landa, Maria Uribe, Joseba Mailea Hurremendiko presidentea eta ni neu. Eta hor, adostasun batzuetara heldu ginen. Adostasun horrek ziren, eta partekatu genuen dokumentu hau, eta dokumentu hau ez dut nik inbentatu. Adostasun horrek ziren, merkatuaren kudeaketaren zerikusirik duten eragile nagusien parte hartzea ahalbideratu, saltzaileak, ekoizleak eta horretarako irailean zehar martxan jarriko diren lan mahaiak dinamizatuko ditu Hurremendik. Bilerak eskualdeko udal ordezkariekin. Berdintsuak diren 4-5 udaletako ordezkariekin antolatuko ditu bilerak Hurremendik euren ekarpena jasotzeko helburuarekin. Aurreko bi puntuetako bilerotan egingo diren ekarpen eta iradokizunak enpresa lizitatzaileak diseinuan sartzeko aukera egongo da, proiektuaren esleipena burutzen denean. Eskualdeko udalen proiektuari babesa emateko hitzarmena Hurremendiren asanblean bitartez eta ondoren Hurremendi, Gernika-Lumoko udala eta Bizkaiko Foru Aldundien arteko hitzarmenaren sinadura. Azken hau, Foru Aldundiak balioetsi beharko luke. Eta hau adostu gendun, abuztuaren 8an, mahai baten inguruan, hementxe barruan. Eta, hau ikusita, guk erabaki gendun, benetan, honen alde, gengozala edo bagauzela, eta honino bagauzela, eta holan antolatu zan Hurremenditik, parte hartze, prozesu bat. Eta parte hartze prozesu horretan, ekarpena jasotzeko eta ekarpenak, eitzeko aukera emoten jaken, saltzaileei, ekoizleei, herritarrei, eta abar, eta hainbat, eragileri. Eta, etxeko lanak egin genduzen guk, eta eskualde mailan, EH Bilduren adostasuna lortu gendun prozesu horretan parte hartzeko, eta prentsara bota gendun, eta publikatu zan, urriak 10ean, Busturialdeko EH Bilduk Gernika-Lumoko merkatu proiektuaren diseinurako parte hartze prozesura batzea erabaki du. EH Bildu de Busturialdea decide sumarse al proceso participativo del diseño del proyecto de mercado de Gernika-Lumo. Herri guztiak, proiektuaren alde. Batu ginen berriro urriaren, 14ean. Eta urriaren 14ean batu ginen ekarpena jasotzeko eta Hurremendik, antolatutako, Hurremendiren, eta udalaren, zigilua dauko honek, Hurremendik antolatutako parte hartze prozesu honetan, batutako, ekarpen guztiak, banandu ziren geure artien, eta, erabaki gendun, bakoitzak bere etxeko lanak, ekingo ebazela. Nik momentu horretan, eta aurreko bileran be bai, zalantza bat, ipini naben mahai gainean, eta esan naben, jo, hemen, indar politiko bat falta da. Gernikan importantea den, indar politiko falta da, eta ez dakit nik honek, aurrera ingo badauen, indar politiko hori ez badau. Eta ziurtatu jatan, Gernikako udala mailan jesarrita egoala, eskualdea mailan jesarrita egoala, eta arazorik ez zala egongo. Batu ginen berriro, azaroaren, 15ean. Hirugarren batzar horretan, aurreko batzarrean nik oker ez banago gure eskualdeko koordinatzaile etorri zan, eta hurrengo batzar horretan, EAko IEko alkatea etorri zan, benetan erakusteko eskualde mailako apustua zala EH Bildurena, ez zala Gernika Lumoko EH Bildu kolunpiatzen ebilela. Eta, gu planteatu gendun, batzar horretan, azaroak, 15eko batzar horretan, guk Benetan, hor, hemen txosten honetan dauzen ekarpen guztietatik, bi, onartzen baziren, sartzen baziren hitzarmen horretan, zalantzarik barik EH Bilduren babesa edukiko bala, proiektu hori. Eta eskualdeko EH Bilduko alkate danek sinatuko ebala, hitzarmen hori. Hori izan, alde batetik, denda bat ipintzea, plazan, egun osoan zehar zabalik egongo zala denda bat ipintzea plazan, eta hor ez zegoan, arazorik mahai horretan jesarrita egongo zen artean. Eta bigarrena zan transformazio zentro bat, lehenengo sektoreari, beren produkzioa ekoizteko erreztasunak emoteko. Eta hor zalantza batzuk egoazan, baina bueno, beti, esan dutena, jesartzen bazara gai mahai baten, eztabaidatzeko eta zeratzeko. Eta esan jakun, hitzarmena 2018an sinatu behar zala, bai ala bai, 2018ko aurrekontuekaz, finantzatu gure bala, foru aldundiak proiektua, eta prisa eguala. Eta nik esan nuen, bueno, pues igual hitzarmen horretan sartu egin beharko dire, loteslea diren, guretzako loteslea diren, baldintzak. Eta azaroak 15a joan da urtie, etorri da urte barrize, eta pasa da 2018ko, aurrekontuetan, ezer egiteko aukera. Eta orduan, asteleheneko batzar hori, Lorezaintzako pleguetako batzar horretan, galdetu naben zelan doan merkatu eta esan jatan, dirua etorri dala Gernikera, hitzarmena sinatu dauela aldundiak, Gernikako udalagaz. Eta orduan, prozesua martxan ipini eban arrazoia bazan, pues, diru hori, lortzea, pues igual, arrazoi hori galdu da, baina guk EH Bildu behintzat pentsatzen dugu, jorratu dugun bidea pena merezi dauela, jesarri gara eta eztabaidatu dugu, lehen esan duten moduan, Otagaz esan duten moduan, jesarri gara eta eztabaidatu dugu merkatuaren inguruan, eta eztabaida horretan nik uste dut danok, urten dugula irabazle, eta nik uste dut, eskualde osoaren inplikazioa lortzeko bidean egon garela, eta ez dut uste pena merezi dozkunik hori dana pikutara botatzea eta adostasun hori, pikutara botatzea. Orduan nere galdera oso sinplea da. Nere galdera da, ia, abuztuaren 8an lortu gendun konpromisoa indarrean jarraitzen dauen edo ez. Gure aldetik, konpromiso hori aurrera eroateko borondate osoa dekogu. Ekarpenak analizatu eta hitzarmen bat, lortzeko. Hori da idatzita dauena, eta nire galdera da, guzti hau kontatu eta gero, ia konpromiso hori, berresten dauen, Gernika-Lumoko gobernuak. A ber, nik esan notzun, egin genduz, bueno, bai, jaso genduzen, ez zuen ekarpenak, prozesu parte hartzailearen, ekarpen guztizek, redaktoreei paseko direla eta eurek ikusi beharko dabe zelan sartun proiektuan, eta hori ondino, garaiz gauz hori eitzeko, ez dago arazorik. Eta hori esan ntzun, ze pasadan, astelehenen bi bai, zu galdetu nizun, ia zelan dauen proiektu horren, eta esan ntzun, adjudikazio, bueno, pendiente de adjudicación. Beraz, ondino aukera hori badau. Nik ez dut uste, luzatu da. Azkenean, bai, hori bai, bada egize, Nik uste dut, aldundiaren, aldaketa izan da, ze azkenean, bueno, beste saile, bai, beste sailetatik joan da, diru laguntzie, ez, presidentziatik, baizik, nekazaritza sailetatik, eta ez dabela ikusi, behar izan hori, Hurremendiren bitartez, sinatzie. Baina adostasuna heltzeko eta horren ekarpen guztizek, redaktoriek, kontuan hartzeko diseinuan, ondino aukera dago. Hori ez dau zarratute. Nik euse paretxu bi. Lehenengo, ez dut gure pasetan itxi <clears throat> jardinerien arloa. Nik hor irakurri dut, Gorroñoren kutunek, Ardiatza Jardines. Son los mimaus de Gorroño. Joder. Curioso. EH Bildu de Guernica dice eso. Aquí todo el mundo que trabaja, toda la empresa que trabaja para este ayuntamiento, como Gorroño es el alcalde, pues son los mimaus de Gorroño. No, Gorroño lo que hace es tratar como es debido a la gente que trabaja para el ayuntamiento, correctamente. Y lo que quiere es que para lo que están contratados den una buena respuesta, un buen trabajo. Y la verdad es que Arantxa Jardines, este tiempo que han estado hasta ahora, han dado una buena respuesta. Pero a Gorroño hay que decirle que es no sé qué. Ahora mi pregunta es, resulta que ha salido a concurso y ha ganado el concurso una empresa que no es Ardiacha Jardines. ¿Esos nuevos qué son? ¿Mimaus de Gorroño también? ¿O qué son? Esa es la pregunta que yo os hago a vosotros. Porque si vuestro grupo político tiene el atrevimiento de escribir y decir, estos son todos mimaus, Kutunek, Gorroño, Kutunek, estos son mimaus de Gorroño, y Gorroño, pues joder, Gorroño parece que aquí no sé lo que es. Gorroño lo que es un alcalde que intenta utilizar el sentido común, intentar hacer bien las cosas, y nada de cutunes ni historias por ahí, ¿eh? Fíjate, y ahora los nuevos también serán cutunes, y los siguientes también, claro que sí, van a ser cutunes, ¿eh? Pero el contrato firmado no se les pagará más y la respuesta de su trabajo tendrá que ser la que es. Y hasta ahora ha sido buena y espero que en adelante también. Esa es una cosa. ¿Puedo contestar a esa o Contesta. Vale, bien. Kutunek ez dakit izango diren ala ez. Gorroño y las contrataciones tiene una auditoría del Tribunal de Cuentas de las contrataciones en 2016 y anda por el miñón lo que no se ha adjudicado de manera correcta. O sea, no sé si hori kutune izatie dan, baina desde luego kontratuak ez dizela ondo egin udaletxe honetan, argi dago. Mira, este peloteo, ¿no? Tú has sido responsable de servicios en este ayuntamiento, ¿sí o no? Sí. Y encima de jardines no. Espera. Sí, pero de otras cosas sí has sido. Pero de jardines era tú, solo tú organizabas los jardines. Yo le he puesto interés en hacer bien las cosas, los jardines también, y el resto también. Y las cosas que pone eso del tribunal que acabas de decir, esa cifra, pues lo de Iberdrola, lo del gas, lo que no sé qué, estando tú de servicio se hacía lo mismo, y eso bien lo sabes. Yo no me atrevería a decir así en plan, no sé, despectivo o de mala gestión o así, no. Y aquí todo el mundo sabe, en este pueblo, todo el mundo sabe que Iberdrola es la empresa que ha suministrado por excelencia al 100% de este pueblo. Y ahora, Diputación crea una mesa de contratación o una plataforma donde se adhieren los ayuntamientos y el de Guernica, por supuesto que también, ¿eh? A lo que yo digo no escuchan, ¿eh? Bueno, tema del mercado. Parece que ahora el mercado vais a hacer vosotros. Oh, después de todo lo que has dicho, parece que el proyecto lo han planteado ellos y todo eso. Mira, yo os voy a decir los pasos que yo he dado particularmente. Yo antes de ir a donde el diputado general y a la consejería de Arantxa Tapia, pues pidiendo recursos para sacar adelante el proyecto del mercado, pues di unos pasos. Y uno de ellos fue que convocamos aquí a los alcaldes o representantes de los ayuntamientos de la comarca. ¿Por qué se hizo eso? Porque de esa forma, Por ejemplo, el diputado general pues dice, oye, el mercado de Guernica está en Guernica, pero sí atiende a la comarca, sí atiende tanto a vendedores como a compradores. Es un punto de encuentro de gente, de relación de personas. Y de esa forma, pues Bildu y otros partidos políticos en juntas generales no le dirían, joder, las has dado a los de Guernica, por estos enchufados, como decís, cutunes, ¿no? No. No. Entonces, se hizo aquí y de Bildu solamente vino una alcaldesa, la de Rigoitia. Porque lo único que se les dijo es que yo lo que se quería enviar al diputado general. Y de hecho se hizo así. No firmó ninguna de Bildu. No sé por qué. Y me llamó la alcaldesa por teléfono al de 15 días, o no sé, 10 o 12 días, de Rigoitia, que yo le conozco, porque yo de niño he estado mucho allí. Mi madre era de Rigoitia. Y me dijo, oye, de esa reunión te tengo que decir una cosa, que erabiltzaileeri galdetu bizake. Da nik esan nuen, ba, atzeratu dezabizi, ondo dago galdetzi, ba, guk oin urtebete, 2, 3 galdetute dugu, ja. Eta Gernikako ordezkaria gu gara, eta hori badakigu, zuei bakarrik eskatu jatzue, baia, ados bazauzie edo ez bazauzie. Ze Errigoitiko jenti be etortzen da plazara, saltzen. Eta nik esaten dut, ez, etortzen direna. Bueno, luego estuve una reunión que me pidió aquí Idurre Bideguren, la alcaldesa de Bermeo, y estaba con Benito Ibarrolaza para hablar de unos temas. Y le dije, jolín, ¿no os ha gustado que nosotros pusiéramos, no habéis venido a esa reunión? No, es que nosotros tenemos un mercado, me dijo, no hacemos comparaciones y también necesitamos un dinero para allí. Me parece bien, pero lo uno es compatible con lo otro. Se puede apoyar el de Guernica, si queréis nosotros apoyamos el vuestro también. Pero en plan, bien, ¿eh? Porque siempre ha habido una relación buena. Bueno, y se empezó, hubo 13 pueblos que firmaron y se envió al diputado general. Mira, hay 13, por lo menos 13 pueblos, los 6 de Bildu de la comarca, ¿no? Y faltó el de Elantxobe, uno del PNV faltó el Elantxobe, pues de los 20 que somos aquí, 10 por un lado y 10 por el otro, 20. Se enviaron 13, los 6 de Bildu dijeron que no. Vale, vale, respetable. Después de eso ya empecé yo a hablar, a encontrar financiación, porque claro, el mercado de Guernica tiene más de 5.000 metros cuadrados y eso cuesta un dinero. Hagas con una más calidad o menos calidad, pero esa superficie cuesta dinero. Bueno, entonces hablé con la consejería de Arantxa Tapia, de la consejera, y me pusieron en contacto, que eso conté aquí, con el viceconsejero Víctor Oroz, que por cierto debo decir que yo aprendí un montón con él, es un hombre que sabe, habrá otros también, pero un hombre que sabe mucho de ese tema. Y él me puso también en contacto con una de las directoras de Elika. Y ellos te marcan una serie de pautas. Y entonces me dicen, hemos hecho el mercado de Azpeitia, es diferente al de Guernica, 1,5 millones de euros, más pequeño que el de Guernica. Hemos puesto Gobierno vasco un tercio, Diputación Foral de Guipúzcoa un tercio y el Ayuntamiento otro tercio. Y entonces él me dice, bueno, pues estamos dispuestos a poner la misma cantidad. Y han puesto casi 530.000 euros, 529.000 y pico, está por ahí. Sabiendo ese sí, yo quedé con el diputado general, que por cierto vino aquí, y ahí donde estuvimos tomando un café y hablando de bastantes cosas, de temas de necesidades y esas cosas, y me dijo que contara con ese dinero, porque en Guipúzcoa habían hecho, en Vizcaya también se podía hacer. Bueno, el anteproyecto se hizo hace un año aproximadamente y ahora estamos pendientes de adjudicación y que se haga el proyecto. <coughs> Entonces, pues ahora, pues parece que Gorroño, ese que tiene tantos cutunes, no ha hecho absolutamente nada y nadie ha hecho nada. Y has echado un discurso como que vosotros solo. A mí me parece muy bien que vosotros estéis contentos de que eso se haga, pero yo también, ¿eh? Y entonces, pues todo lo que haya, pues se os contará, hombre. Y vuestras aportaciones, pues como ha dicho María, se pasarán también para que se tengan en cuenta. ¿Mm? Bueno, desde luego, guk ez dugu egin merkatu, ez dugu hori planteatzen. Ez dut uste zeuk bakarrik egin duzu nik ez, nik uste dut guztion artean egiteko aukera daukagula, eta horregatik nabil, esaten nabilena. Zuk esan duzu, egin duzu zen gauzek, zeure inguruen, baton batek pentso ban gauza horrek ez dauzela oso ondo eginde. Ze geuri hurbildu jakune, PNV-ko izan zan. Esango dut guri esan jakun gauzek ez direz horren ondo egin, eta badago aukera bat, hori zuzentzeko. Ez ginen gu joan, gu gaine etorri ziren, hori importantea da. Gu, borondate osoaz, jesarri ginen, baina guregana etorri ziren. Eta, etorri zirenak, etorri ziren Gernika Lumoko udalaren izenien, Urremendi eskualde honetako garapen agentziaren izenien, eta ni neu jesarri nintzenan, Busturialdeko EH Bilduren izenien. Eta ez ginen jesarri pertsona moduen, baizik eta erakunde edo eragile edo alderdi edo korronte edo nahi duzuna, baina ordezkari moduen. Eta berba egin gendun bai, baina adostu be bai. Eta, nik nahi dudana da jakin ia hartutako konpromisoak beteko diren, nik nahi dut konpromiso horrek betetzea. Neuretzako ekarpenak baino askoz be garrantzi handiagoa dauko neuretzako eta EH Bildurentzako hitzarmena eta adostasuna horren inguruen, esatea hau benetan da, Busturialdeko merkatue, eta ez esatea beitu honek esan du teila bat ipiniko dugula eta ez. Gu gabiz adostasunaren bila eta horregatik jesarri ginen, pentsatzen dugulako merkatu hau ontxe egingo dana, egongo da zutik, ez dakit zenbat urtetarako merkatu izango den, gu ez gara egongo seguramente eta merkatu jarraituko da. Eta benetan dano batera egin ahal badugu, gu pozik egongo gara. Eta horretarako hartu gendu zen konpromiso batzuk. Geure konpromisoa zan EH Bilduko herri danak ekartzie hitzarmen horretara. Eta besteen konpromiso batzuk paper honetan dauz. Nik onartzen dut zeure lan handia egon dala itzela merkatu hori lortzeko. Geure lana egon da geure ingurukoak konbentzitzeko. Eta horretarako, hitzartu gendun, adostu gendun, hitzartu egingo gendula. Argitzeko, Jose Mari, eta zuk egin duzun galdera bateri erantzuteko, ze bilera horietan nik parte hartu nuen, baina aurreko beste batean be egon nintzen eta izan zan Aiangizen egin genuena, Maria zu be egon zinen, eta, Urremendin ordezkaritza be han egon zan. Eta Jose Marik esan dau, hemen egin zala aurkezpena, deituta egoa zan, herrize, EH Bilduko, ordezkarize barne, baina horreri ez jakon erantzunik emon informazio faltagatik. Nik uste dut, alkate responsable batek, bakarrik hemen esan zenarekin ezin eban erantzun bat, hartu. Eta bilera horretan, Aiangizen egin zan bilera horretak, Mikel Anderrek deitu eban, deitu oskun, eta ni joan nintzen, ez, Gernika moduen, sino, Gernika EH Bildu moduen, ze ez eurek ez eukien, ez zeukaten, informazioik, eske guk ez, udaletxe honetako ordezkari publikoak izan da, geuk ez gendun, informaziorik eta bertan jaso gendun. Osea, horrek erantzuten dotzu zuri zergatik, momentu horretan alkate horiek ez zebien, ez, bai etxek emon eta gero bai. Bueno, ni bakarrik esan. Bueno, hori alkate responsable batek edo izin lizela hemen untzuguanagaz ez erein. Eurek dirurik egin berrek eske, ez zentimo bat ez, bakarrik, Gernikako plazie berriztu egin dugu, zuek ondo ikusten dozue. Hori zan bakarrik. Si no tenían ninguna responsabilidad de ningún tipo. ¿Cuál era la responsabilidad si no se hace en el pueblo de ellos, se hace en el pueblo de Guernica? Se va a hacer el proyecto. Lo único que se les dijo es, mira, aquí viene la gente de Bermeo, de Rigoitia, de Kortezubi, de Arteaga, de todos los pueblos, mayor o menor cantidad, ocupan los 290 puestos del mercado de venta y vienen aquí a vender. Y también hay gente de esos pueblos y de todos los de la comarca, de estos 20, y también de la zona de Munguía, y de Arratia, y de la zona de Marquina, el de Artibay, y vienen a comprar y también a vender. O sea que este mercado es algo más, que es que los de todos los pueblos o de los de casi todos vienen a vender, vienen a comprar y vienen a relacionarse. Y eso se hizo con toda la buena voluntad del mundo de buscar un punto de encuentro con los representantes públicos de toda la comarca, de los 20 pueblos, y algunos no respondieron, no vinieron. A veces no puedes venir, ¿eh? No pasa nada. Pero ahora decir que eso está mal hecho. Inguruen, nire ingurue, esan duzu, nire ingurue, gestioan, hemen udaletxien, hemen dau. Nire ingurue, politiko mailan, hemen gauz. Alborreztakoak nire inguru ez dire. Nik obligazioa dakotaz, hemen. Da bestiekaz harreman ona eukutsi ahal bada. Da horretan ahalegin egiten dut. Da guk, zuen ekarpenak edo zuen planteamentuek kontuen euko duzela, claro euko duzena kontuen. Ze hemen dane entzun izan. Claro. Apunta no, porque es así siempre. Ba, eskerrik asko. No. Claro, claro. No se les pidió nada más que decir, demagogo no. Mira, ez dira irresponsableak, nik ez dut esan beste hamairuak irresponsableak direzen, seguramente informazio edukiko ebien. Ze, informazio barik alkate batek erabaki bat hartze sinatzeko ez dakit ze dokumento, nik ondo ikusten dut. Eskatu informazioa eskatu ebien eta eduki gendun, bai, beranduago baina eduki gendun. Nik ez dinot bestiek, seguramente informazio edukiko ebien, guriek ez. Betxo gauza bat. Hemen informazio horiek inoka eskuan eukin ez zelakorik ez. Gogoratzen asuntxe, egon zan, Ereñoko alkatie. Eta esan bai, prest. Ibarrangeluko alkate ordia. Esan ba, claro da ona, hori proiektu ona, danontzako da ona eta. Arteako alkatie, be bai, berton esan guen, zen esan, egin behar bazuek, be bai, zuek ikusten duzuena. Da danak egon ziren prest, egon zan be bai zerekoa, Sukarrietakoa be bai. Da egon ginen Iñaki, Maria, eta neu. Da danari batera esan jaken, osea, eske, ez dozue imin bier, eskatoz diru eskatzen, Bakarrik zuekaz berba eitzen, ze zuen herrietako jentie datorrena erosten eta saltzen be bai. Eta oin ez da txarto dule, zein du txarto ba? Hori txarto etxi da? Ez da zergatik, bueltatzen gara apirilera. Ni nabil berbaiten, abuztutik hona gertatu dana. Eta jarrera aldaketa bat egon da zeuen aldetik, eta jarrera aldaketa bat egon da EH Bilduren aldetik parte hartzeko, proiektu horren garapenean. Ni pozik nau, hemen ulertu dutenez, pues laster edukiko dugu hurrengo bilera eta jarraituko dugu, lan egiten, nik, oso ondo. Hola bada, guk hori da nahi dugune. Ez goaz, atzera, zetan ez dugu zetan joan behar. Gauzek orain arte, ez diz txarto joan, finantziazioa dau proiektu egiteko, konpromiso batzu dekoguz, elkarren artien, proiektu hori aurrera joateko, eta gu pozik gauz parte hartzeko. Bai, galdera bat, lehenago, hemen, gaur entzun dugunaren inguruen, esan duzu uste dut, bihar dala inaugurazioa, elkartegiaren inaugurazioa, eta jakin gure dugu, ea publikoa edo pribatua dan inaugurazio hori, ze guk horren berririk eduki ez dugu eduki. Ba, ez da. Publikoa ala pribatu da niri gaur esan duztie, eta gonbidapena gaur bialdu duzti, esan duzti niri, ba neuri. Holan izen da. Oin, ez dakit zelakoa dan, ze hori foru aldundixena dalez, idearik ez. Eh? Ni be bai ahal dot esan, Jose Marik esan dabenien, esan dauenien gobernu batzordeen nik be ez neban jakin ezebez, eta 3:00 deitu dostan, aldun nagusiaren idazkariak esaten ni be gonbidatuta nagoela. Hori bakarrik duke. Ba, oraingoan, bueno, niri tokatzen zait eta dakarguna da salaketa bat. Aspaldi susmatzen genuen zeo zer ari zala gertatzen hemen, baina gaur, bueno, gaur da, ja, dagoeneko konfirmatu ahal izan dugu gure susmoak errealak direzela. Azken urteetan, udaletxe honetan gorantza joan da zentsura eta komunikabide lokalen erabilera, eta hori da salatu gure duguna. Aspaldi ari ginen ikusten, adibidez, bilkuratan eztabaida gogorren bat ematen zenean, edo holako txalaparta bat, edo da bat batean, orain, ordura arte, gero hurrengo astietan edo astien ikusten genuena bere osotasunean plenoan ze gertatu zan, hori kapata agertzen zan, edo irudiok ebakita agertzen ziren. Udaletxe hau txikia da, bueno, udaletxea eta herria be bai, eta holako jarrera eta egoera larriak, gertatzen direnean jakin egiten da, eta susmoa bakarrik zena egia bihurtu da guretzako, konfirmatu ahal izan dugulako, susmatzen genuena. Eta larria da. Azkenengoko hilabeteetan ez dira zenbait herriko komunikabide publiko agertu EH Bilduk deitu dituen prentsaurreko eta beste hainbat, ekitaldietara, eta egiaztatu dinot, konfirmatu egin ahal izan dugu udal gobernuak hala agindu duelako gertatu dela hori. Aspaldi ikusten genuen kolore iluna hartzen ari zela talde honen gobernantza, baina ez genuen pentsako benetan nik ez nuen sekula pentsako hain urrun iritsiko zinetelik. Honelako jarrerak, gobernu batek udala izan zein beste gobernu bat izan, komunikabidea bere probetxurako erabiltzeak, ni behintzat eta nire adinagatik izango da, beste garai ilun batzuetara eramaten naute. Bueno, yo la verdad es que no doy crédito a lo que estás diciendo. Guk ez du kapetan inor. Ez dau kapeu. Bakotxa bereana deko. Kapeu. Osea, guk komunikabideek guk agintzen duguz, untxi enteretanaz. Untxi enteretanaz. Korreo gugaz. Deia gugaz. Hitza gugaz. Oizmendi gugaz. Jode, menudo poderío, eh? Ni lotzatu engo nitzeke esaten zauzena esatie. Baina antza edozer esate libre dau. Libre edozer. Censura estos años, oscuridad, no sé qué. Estos años transparencia total y de oscuridad nada. ¿Eh? De oscuridad nada. Y, jolín, qué poderío tenemos nosotros para decir manejar los medios, solo faltaba eso. ¿Cómo pues semejante disparate, cómo se puede decir? Parece mentira. Beitu, nik ja adin bateko te Jose Mari, eta zu ni baino apurtxo bat gehiago, eta niri lotsarik ez emon, ni badakit zer esaten da, zer esaten dabien, eta ni ez naiz lotsatuten egia esaten, bai? Esaten dotzutenien konfirmatuta dekogule, hala da, hala da. Nik ez dakit, inguruko harridurak aurpegia ikusita mundu guztia enteratuta dagoen, baina, praktika hori gertatzen da udaletxe honetan, bale? Eta hori jakin egin dugu. Orduan, zu zalantzari badekozu edo, bueno, zeuk ikusiko zu zer egin behar duzun, baina nik ez daukat lotsarik berriro dinot egia esaten nabilelako. Bueno, ba, ni bakarrik esango dut, ez dala egize. Zelako claro. Dala guzurre gutxi bera, eh? Eta hemen biktima moduen ez joan, eh? Biktima moduen ez etorri, eh? Da horrek inuzentekeriek ez esan, ze hori da guzurre. Osea, horzi bakarrik falta da, ja. Horre pe untzunen behar. Jose Mari, ez da inozentekeri, ze gauza larri bat da. Gauza grabe bat da. Nik inozentekeririk ez nabi esaten. Gauza larrize da, grabie da. Grabie bakizu zer dan, horrek akusazioa guri eitxie, hori da grabie. Hori da grabie. Ze hemen esan libre dala, la escopeta recortada y tiro a cualquier lado a ver si cae un pajarito en la esquina. Hori eitzen duzu. Ba hori ez da behar. Bueno, nik aurreko bilkuratan tratatu dugun gai bateri jarraipena emonik, eta gaur ondarea be bai agertu danez, gaurko bilkuran, eta bueno, pozten naz, Tallereseko babesleku horri buruzkoari buruz jakiteaz. Galdera bien gure nebazan. Azkeneko bilkura batean Santana Ermita berreskuratzeko aukera alternatibarik aipatu gendu moduen, ia aukera alternatibarik aztertu den, bertan dagoen lekuan berraikitzeaz aparte, azterketa hori egin den, edo ja behin betikoz galdutzat emoten dan ermita hori. Eta bigarrena, gaur bilkura honetan inbertsioetaz, diru laguntzataz eta barretaz, hainbat dirutaz hitz egin dan bilkura honetan, jakin gure neban, ia, gobernu honentzat, Gernikako ondarearen eta historiaren parte den 15. mendeko eraikin batek, inbertsiotaz egin dugu berba, diru laguntzetaz, ekimenetaz, zenbat balio dauen jakin gure neban. Horretik galdera biak. Zenbat balio dauen? Pena merezi dauen edo ez duen merezi dauen. Ermitxiek, zenbat balio dauen, dinozu? Santana Ermita. Hori ba, ermitxiek. Nik hor Ze balio daukon? Ba, Ze nik dakidala ondino bertan bera dago. Ezta? Bueno, galdera bi dira. A ver, ez que ez da ze esan gure duzun, esan argi, argi. Lehenengoa, bai, lehenengoa. Ia, ermita hori bereraikitzeaz gain beste alternatiba batzuk egon daitekez, eh? Ermita hori berreskuratzeko. Hori komentau gendun, komentau neban nik, azkenengo bilkura batean. Ez dakit azkenengoa izan bazan edo aurrekoan. Eta bigarrena da, hainbeste diruz, hainbeste inbertsio, hainbeste diru laguntzaz, hainbeste zuk landutako ekimenetaz eta berba egin dugunean, ea, jakin gure neban, ea, gobernu honentzat 15. mendeko Gernikako eraikin baten ondarearen historiaren zati batek zenbat balio dauen, hau da, zenbat kostaten dauen politikoki, ekonomikoki, gobernu oneri, zenbat, zelan balioesten dauen ondare hori, edo, esan dut, galdutzat emoten dauen. Hori izan da nire galdera. Eta barkatu, ez zaitez bueltatu, nik gure dut hemendik aurrera ikustea, azkenengo bilkuran ikusi aipatu neban, esan dut, eh? Osea, ez naz Etxean apurtxo, etxean apurtxo. Zuk gure duzu, egin berba neure partez, haitxik, neure partez, ezta? Claro, ez du gure ez da izer. Bai. Ba, zuk diozu, ez atzera zera egin, bai, egingo zut, claro. Ze hemen ez zalei, ermitxie zeu bakarrik edo, defentsa etxen zure bakarrik. Eh? Ba, nik esango dut ze trajektoria dekon honek gobernuek, eta nik. Eh? Claro, es que aquí hay que escuchar todo y me voy a repetir. Como él también se repite, pues yo también voy a repetir. ¿Puedo repetir? Bai, ¿está? Vale. Bueno, pues sensibilidad en el tema de las ermitas hemos tenido y tenemos. En el año 2008, 10 años, una ermita que puede ser aproximadamente de ese siglo, quizá menos valor arquitectónico, quizá, pero el santo que se encontró, pues debe tener mucho valor y de hecho está protegido. No por el ayuntamiento, sino por el propietario que era el obispo. Y es la ermita de Amilla. Pues aquello estaba Todo caído, en ruinas. Y fíjate la sensibilidad, que no queríamos que estuviera así, que lo levantamos enterito. Le hicimos todo nuevo, las paredes, el suelo, la cubierta, elixpe bat be ateratzakun, ez egiten denerako, edo eguzki egiten denerako, eh? Eta santue esan noana, barrukoa esangoen baliokoa dala, eta uixpe bedekola gordeta da zaindute. Eh? Bueno, ba esan genuen, oin enbida berba, orduen esan genuen, ba Santanako propietarioakaz, ze hori da pribue, oizpe duena bestie, eta hori, ba, partikular batzuna. Da bueno, garai hartan esan berba. Da, Iñaki Jauregi, lehenengo parrokoa 18 urtean izan dana, nik egin berba beragaz, eta joan zan. Sí, el párroco de Guernica, Iñaki Jauregi, fue a hablar con las familias que son propietarias de esa ermita y de todo el conjunto, de todo el entorno ese. Y le dijeron que no. Posteriormente, ya os conté que como el mes de octubre, yo estuve personalmente 2 días y el aparejador estuvo un día más y dijeron que no. Y comentamos en noviembre de eso, ¿eh? Bueno, la verdad es que a mí me gustaría ver de pie esa ermita. Entonces, nosotros no hemos estado, es verdad, porque después de haber estado 3 veces y resultado negativo, pues a veces hay que dejar un poquito a que, ¿no? Pues no sé, a que se enfríe la cosa, ¿eh? Pero ahora vamos a retomar y volver a estar con la familia para llegar a un acuerdo de poner en pie esa ermita. Porque encima, además de recuperar historia, como dices tú, hori ogasun, ¿eh? Ba, bueno, ba, berak ingurupe beste irudi bedeko eta beste gauze batzuk, eh? Ba, ahalegin egingo dugu, eh? Ba, horregatik itxu da apur bet, ze hori urrien izen zalez. Ba, izango gau onak eta itxiko gau apurtxuet, ia, ia eta ia, zeu zer lortzen badugu, eh? Bueno, en el último pleno lo que yo comenté era la posibilidad de que hubiera alguna otra alternativa teniendo en cuenta las circunstancias concretas del lugar donde está la ermita. Eso es lo que comenté yo. Una idea, por cierto, que no me pertenecía a mí, sino que ha sido publicada en una revista guerniquesa muy conocida, local, y seguro que compartida por mucha gente, porque, entre otras cosas, la ermita está reedificada en el lugar donde está, porque estaba en otra ubicación. Quiero decir que habría posibilidades de contemplar otras circunstancias diferentes. Esa era mi primera pregunta. La segunda era, en cuanto medía, no me refiero espiritualmente o en cuanto a iniciativa personal, sino en cuanto medía en realidad, como perspectiva, como intención política, el ayuntamiento en cuanto valoraba ese edificio, ese y no otro, ese en concreto. En cuanto valoraba, no me refiero a que el ayuntamiento estipule que vale 300.000 euros, sino me refiero en cuanto valoraba como compromiso, porque ese edificio también estaba protegido, ¿eh? Y si tiene una historia ese edificio, es la historia de una pérdida durante años y decenas de años de patrimonio, porque ese edificio, por supuesto, no es responsabilidad de los presentes aquí, también contaba entre otras cosas, con una serie de figuras flamencas del siglo también de la época, del siglo XV, seguro que de muchísimo valor, que hoy en día adornarán alguna casa particular, me imagino, porque se perdieron. Quiero decir que es, lo que yo diría es que es hora de poner fin y tomar una decisión con un, para mí, auténtico desastre heredado, en parte, de gestión del patrimonio. Eso es lo que yo diría. Y esa es mi pregunta en realidad. Es decir, si se contempla algún tipo de iniciativa, además de ir a hablar con los dueños, que se ve que no están por la labor. Eso es lo que quería decir. Quiero decir, si hay un plan A, un plan B u otras alternativas. Bueno. Perdón, y lo de la diplomacia me parece bien, pero además de eso. Sí, es verdad que a mí me transmitieron en una de las reuniones que estuvimos que esa ermita antes estaba en otra ubicación y cuando empezaron a hacer la carretera de Bermeo, pues Como iba por la ermita, pues se llevó de sitio. No sé si será real, pero seguramente, seguramente. El propietario de esa ermita, al señor mayor, ya se murió hace unos años, yo ya le conocí, Silverio se llamaba, Silverio Badiola. Y cuando nosotros éramos críos, íbamos al instituto, pues orduen baserritarrak Ave Marietakoa joten guen. A las 12 del mediodía se tocaban las campanas, pues la gente que estaba en la huerta, es la historia de la religión y eso. Y ese señor tocaba la campana. Bueno, pues esas figuras que dices flamencas. Sí, Emma. A mí me dijo el marido de una de las hijas de este señor, pues hubo unos años que en las iglesias de pueblos de Castilla, no solamente de Castilla, Castilla muchísimos, y también aquí en Euskadi, pues siempre estaba la puerta abierta, ahora están cerradas, y hubo unos cuantos, pues, elementos que desvalijaron figuras importantes de los claustros, de los sitios, y se llevaron, pues de ahí también, y posiblemente, no sé, la campana también. Entonces todo lo que había de valor de poder trasladar, dejaron las paredes, se llevaron el resto, Y bueno, en cuanto valoramos, no políticamente, sino como sentimiento, que es diferente, Una cosa es la política y otra cosa es lo que uno siente. Y yo siento, o me gustaría, yo personalmente, que esa ermita estuviera en pie igual que está la de Amilla, Y bueno, a ver si hay suerte y conozco de pie, lo antes posible. Bueno, para terminar, insisto, cuando digo políticamente quiero decir con iniciativa de gobierno. Eso es lo que quiero decir políticamente. Eta gero esan gure dudana da, nire galdera zan ia, horko alternatiba diplomatikoaz gain, beste alternatibarik aurreikusten dozuen. Hori izan nire galdera. Ba, ez du betxu oraino, ez du betxu, Holanda. Ba, etxek beste barik, Gabon da beste batera arte.